Bueno, maiatzak 3ko bilkurari hasiera emango diogu. Lehendabiziko puntua, 2018ko maiatzaren 3ko udal batzarrak egindako batzarraren zirriborroa onartzea. Aprobación del acta del pleno celebrado el 3 de mayo de 2018. Ez dakit ekarpenik edo aldaketarik edo dauden, no sé si hay aportaciones o cambios para el mismo. Hala ez balitz, bozkatzera pasatuko gea. Aldeko bozkak. Bigarrengo puntua, apirileko alkatetzako dekretuen berri ematea. Dación de cuenta de los decretos de alcaldía del mes de abril. Vale. Orduan, hurrengo puntura pasatuko gea. Kontu-hartzaileak apirileko kontratuei dagokien ingeren berri ematea. Reparos del interventor sobre la contratación correspondiente al mes de mayo. Bueno, hau ohiko puntua da, eta bueno, hemen. Vale. Ni zalantza bat bakarrik dauket. Hemen jartzen do, gastado 2016. 2017 izan beharko, bai ez? Baina hori da 2016, hamaseikoa. Bale, bale. Bueno. Azken, entzuten didazu orain? Bale. Bueno, erreparo horrian egin dudana da, bueno, bi gauza bat. Lehenengo gauza izan da, bueno, eguneratu agertzen den araudia, kontratuen legea aldatu da eta, bueno, araudi berriaren izena jarri diot, eta gero bestalde bi ilara gehiago agertzen dira, bi kontratu gehiago. Zergatik agertzen dira orain, eta ez da, orain dela bi hilabete, bueno, ba, jakinarazi dizkite. Baina ez da pizturik hau, ez? Zein da? Orain entzuten da? Bai, hau hurbildu dago, hala. Bai, izan. Bueno, es que ezin dut, kontatuko dizuet. Bueno, hor, erreparo horrian, aipatzen dira, bi kontratu berri, ba, aste honetan jakin ez, berriro galdetu dut, idazkaritzara, ea, kontratu berriak, irregulartasun egoeran, ea, nik aipatzen ditudala bakarrik zer edo gehiago, eta, bueno, kontatu dizkidate beste bi gehiago, horregatik jarri ditu. Eta, horien fakturak ez dira agertzen, aste honetan, jakinarazi dizkidatelako, baina hurrengo erreparoan agertuko dira. Gero bestalde hor, agertzen, kopuru araudi berriari, nola, egiten den araudia aldatu den, ba, orain, bueno, jarri da lege berria. Hori da. Hori da. Hurrengo ongizate sailetik datorren puntua da. AQ, hau da, kolitis ultzeradun eta Crohn gaitzen gaixoak, gaixoen Se ha propuesto que estará por el Departamento de Servicios Sociales, en nombre de la asociación AQ, afectados por Crohn y o colitis ulcerosa. Al proyecto, lo necesito ya. Iñaki. Hola, buenas tardes. Bueno, llevamos ya algunos meses trabajando con la asociación AQ, que nos pidió la colaboración para desarrollar, una de las campañas que suele ser habitual en ellas. Hemos elaborado esta moción para que el ayuntamiento se adhiera también, en principio, a la campaña, pero también con el objetivo de incluir la campaña en el programa. De Ordizia Lagunkoia en lo que es comercio amigable. Entonces estamos trabajando también para que los comercios y hosteleros del pueblo también se adhieran a esta campaña y puedan permitir en sus establecimientos el acceso a las personas enfermas de colitis ulcerosa de Crohn para poder realizar sus necesidades básicas que muchas veces, como dice Edurne, suelen apurarles demasiado. Yo creo que, bueno, la moción la hemos leído todos, la hemos analizado todos y si no, Edurne, podías dar un par de pinceladas sobre la campaña, que es cortito. ¿Mm? Dale el micrófono, Ana. Bai? Entzuten da? Bai? Bai. Bueno, hau basiko da, gaixotasuna daukagunok, batzutan behar deu, komunian juteko nahi, baino azkarrago. Eta gure arazoa izaten da, taberna batea juten bazea, zuzenen komunea, begiratzen dizute, gaizki, ez? Eta normalen, hartu behar duzu zerbait, edo ude, edo kafe bat, eta batzutan ez daukazu ez denboraik, ez gogorik. Orduan, txartel hauekin, adieratzen die komertziok eta tabernak, baldin badaukate pegatina bat, sarreran, zu erakusten diozu eta zuzenen joan daikezu komunea, inongo arazorik gabe eta kontsumitu gabe. Orduan, gutxi gora behera, hau da kanpaina hau. Vale, gracias. Bueno, esta ocasión es para que el ayuntamiento se adhiera y ya hemos empezado también la campaña con los comercios. En estos momentos ya se han distribuido cartas, en primer lugar a los comercios que ya se habían adherido al programa Comercio Amigable en 2013 y ahora queremos ampliar también a otros comercios y establecimientos de hostelería. O sea que la reunión está convocada para el día 19 de junio para ver qué aceptación tiene y a partir de ahí pues ya lanzaremos la campaña. Bueno. Sugerentzi txiki bat. Iruditzen zait hor, dendatan, Ordizia Lagunkoia edo zenek hortan hor bertan ere jasotzen dala, edadeko jendearen. Ez litzateke egokia izango behar bada pegatina batzuk ateratzea nun, dendaren, ez dakit, atean edo nonbait, ondo ikusteko moduan, eta jendea igual txartela erakutsi gabe, jakinda, aizu, ia behingoz igual behin erakutsi eta nahikoa, ez da? Zergatik honei oso gogorra iruditzen zait establezimentu batea sartu eta txartela erakutsi behar jende baten aurrean, komunea joteko, no? Ulertzen, pixka bat, orduan, ez dakit, igual, ikur konkreto bat jarri eta ja behingoz, jakin, honea sartu naiteke inongo zerik gabe, ez? La campaña está diseñada en esa línea. En estos momentos, hemos podido comprobar que hay dos comercios que ya tienen el símbolo de ACU, y luego de Begisare también hay algunos que ya lo tienen. El de Begisare, ya veremos luego la siguiente moción, es un circulito blanco con un punto negro para que se vea un poco que es un establecimiento amigable también para la gente con problemas de visión de ese tipo y también con los de ACU. La campaña va un poco en ese sentido, ¿eh? Pegatina en el establecimiento, junto a la que ya generalmente tienen los que ya están adheridos a la campaña Comercio Amigable, tienen ya una pegatina, tienen su silla, y ahora habrá que ver cómo vamos llenando la puerta de simbolitos, a ver cómo... En principio haremos los que tienen cada asociación, luego ya veremos a ver un poco cómo diseñar algo que sea un poco, que recoja un poco todo para no llenar la puerta o el escaparate de pegatinas, ¿no? Pero en principio la campaña va diseñada en ese sentido. Las cartas que se han remitido además van ya con un folleto tanto de ACU como de Begisare, que ya veremos luego la moción, y van un poco en la línea de solicitar al establecimiento que coloque la pegatina en un lugar visible para que la gente que pueda tener estas enfermedades pueda acceder sin ningún problema. Aldeko bozkak. Hurrengo puntua, ongizatetik baita datorren proposamena da, eta hau da hain zuzen ere, Begisare elkartearen izenean aurkeztutakoa. Ikusmen murriztua dut hemen kontuan dugu. La siguiente propuesta también viene del Departamento de Servicios Sociales, en este caso en nombre de la Asociación Beixare, afectados por la retinosis pigmentaria, para adherirse a la campaña Tengo baja visión. Aquí lo tenemos en cuenta. Es la misma teoría, vamos, y el mismo programa. Begisare ya lleva también trabajando con nosotros en el grupo de salud desde los inicios. Es una asociación que con varias ocasiones nos ha pedido ya la adhesión a este tipo de campañas y una asociación que ha empezado a estar bastante activa, y es una enfermedad pues de estas que llaman raras, ¿no? Y es cierto que cuando hicimos la primera presentación a algunos comercios del municipio, pues la gente se sorprendía un poco del problema, ¿no? Que es que estás viendo solamente como si fuera por un cono, todo el alrededor no ves. Entonces eso es un problema también para la hora de las compras y para la hora de cualquier cosa, ¿no? Entonces nos están pidiendo también la adhesión a su campaña, y pues que con estos, a mí a última hora me han mandado un par de correcciones, me decían que era un par de correcciones a la moción, pero son algo más de un par. No lo he podido mandar por escrito, tampoco es que afecte a la moción en general, ¿no? Pero yo os voy a leer para poder incluir lo que ellos quieren también en la moción. Y cuando nos hablan, por ejemplo, en lo que es el proyecto, sí, me la mandaron, sí. Pero bueno, os la leo y ya te la mandaré. Sí. ¿Te importa que sea en amarillo? Vale. Vale. Entonces, cuando habla en el proyecto, en la página 2 de la moción, Beguisare nos apunta tres párrafos más. Y empezaría el párrafo después de la campaña Tengo baja visión, aquí lo tenemos en cuenta, diría: dentro de la parte de sensibilización social a la que destinamos gran parte de nuestros recursos, tanto económicos como humanos, hemos creado el distintivo Tengo baja visión, con el objetivo de mejorar la calidad de vida de las personas con baja visión, sea cual sea la razón que la genere, concretamente para, primero, facilitar la interacción social y mejorar la comprensión de las personas que sufren baja visión, segundo, sensibilizar a la población sobre la existencia de la baja visión. La retinosis pigmentaria es una enfermedad que causa baja visión, pero ni es la única ni la más conocida. Glaucoma, retinopatía diabética, aniridia, etcétera, también causan baja visión y se estima que un 2% de la población padece baja visión. Ese sería uno de los acuerdos. Y luego en el acuerdo, cuando habla de, bueno, sí, cuando habla de las personas afectadas por la retinosis pigmentaria, habría que añadir u otras patologías, ¿no? Y además conseguir de Ordizia una localidad más inclusiva e integradora con el colectivo de personas con discapacidad visual. No modifica la moción, es un poco más de información sobre la enfermedad y bueno, lo que pedimos es que el ayuntamiento también apruebe la propuesta de Beguisare. Más problemas. Bai. Aldeko bozka, votos a favor. Hurrengo puntua, seigarrena, Ordiziako udaleko 2017ko aurrekontuaren likidazioaren kontu ematea, dación de cuenta de la liquidación del presupuesto municipal del ejercicio 2017. Hortik kontu berezien mahaia izan dugu, bertan baita kontu hartzaileak hainbat datu eman dizkigu, baina ez dakit zeo zer gehiago edo nahi duzun edo honen inguruan edo aipatu. Orokorrean igual errepasatu ba, ez bada, igual, Bai. ba, ez dakit, jendea, orain etorri den jendea, ulertu dezan, ez? Ba, bueno, entzuten da, bai, ez? Entzuten da? Bai. Bueno, lehenengo puntua esan, bueno, ba, behin betiko aurrekontua izan dela 13.501.000 eurokoa, eta horietatik, bai, horietatik gastatu diela edo fakturak iritsi diela 11.724.000 arte iritsi diela fakturak. Osea, orduan, azkenean gauzatu dela 86,91%. Bestalde, ia, hemen, gaur, aurkezten den, txostenean agertzen diren, eman diren gastu eta, sarrera garrantzitsuenak, eta esan, bueno, sarreretan ere 11.750.000 euro onartu direla, eta bueno, nahiko kopuru handia izan dela, aurreikusi izana ia 100%. Orduan, kontuan izan da, bueno, baita ere, zalantzan, kobratzeko, osea, kobratu gabeko salduak, milioi batera iristen direla, bueno, azkenean, geratu den, gerakina izan dela, zein, 953.000 eurokoa. Orduan, positiboa izan da, orduan, bere garaian, hau ere kopurua emango zela komentatu zan, eta, hemengo zinegotzei azaldu zitzaien, zertarako gorde behar, zertarako behar zen. Alde batetik, kopuru, 77.000 euro gordeko zirela, pertsonalan, 2017an pertsonal, gastuari aurreikusi zitzaion ehuneko, ba, 1,7ko igoera, ordaintzeko, ezin zen ordaindu 2017an, eta horregatik nola konpromisoa, hartu zan ahal denean ordaintzeko, horregatik ja gorde dugu eta horregatik ezin da banatu, araudiak, ahalbideratu arte. Orduan, hori kontuan izan da, geratzen dira 953.000 euro, ba, 2017an, A fasean edo AD fasean geratu ziren kredituak aurre egiteko. Zer esan edo A fasea o AD, baina kudeatzen hasi zirela, baina fakturak oraindik iritsi gabe zeudela. Horregatik hemen, bere garaian, aipatu ziren, inbertsioei, aurre egiteko, ba, gero azalduko den bezala, ba, kreditu batzuk txertatuko dira. Kreditu horiek izango dira, ba, 953.000 eurotan, eta izango dira, eta egingo dira, bueno, egin dira, barkatu, txertatu dira ja dagoeneko kreditu alda, kreditu, alkate dekretu batekin. Zergatik, ba, alkatea daukalako eskumena hori onartzeko. Baina, bueno, aurretik hemen ere azaldu zen zertan egingo zen. Eta, bueno, baita ere komentatu hau dela, bueno, ja, honekin ja puntu honekin bukatuko genuke. Hurrengo puntua izango litzateke, San Jose egoitza, hemen esan beharko genuke, behar izan duten diru guztia eman diogula, eta, erremanentea edo gerakina 0 eurokoa izan dela. Zergatik? Ba, bueno, ja hemendik aurrera, 2007an ja bere kargu, kabia, bere kargu hartuko duela, kabiak. Orduan, berak finantzatu behar du eta horregatik ez diogu utzi, gerakinik. Eta gero, ja, hurrengoa herri antzokia komentatzeko ere, herri antzokien likidazioa kopuru bat utzi diogula, bai, 1,7ko, soldatan igoerari aurre egiteko, baina baita ere, ba, egin behar dituen, inbertsio berriei ere, eta, bueno, bi mila eta aurreko urtekoak eta espero ez diren gastuei aurre aurre egiteko. Ez dut, ez dakit. Bueno, orduan, entzuten da orain? Bai, bai. Bueno, ba hori, orduan, hau zurea da, bale. Orduan, ba, esan duguna, herri antzokiari, utzi diogun, erremanente izango litzateke, ba, espero ez diren gastuei, inbertsioei, segurazki, behar diren inbertsioei aurre egiteko. Eta hasiera batean honekin, ba, bukatuko genuke, ba, hiru puntu hauek. Bale? Hurrengo puntua baita, kontu ematea da. Kasu honetan kontu txostena, aurrekontu egonkortasunaren eta finantza iraunkortasunaren helburuak eta gastu araua betetzeari buruzkoa. El siguiente punto también es de dación de cuenta sobre, respecto al cumplimiento de estabilidad y regla de gasto presupuestario. Bukatu. Entzuten da orain, bai, ez? Pila gabe dago uste dut. Está sin pilas. Bueno, hemen orain aurkezten dudan, txostena da aurrekontu egonkortasunaren eta finantza iraunkortasunaren helburuak eta gastu arauak betetzeei buruzkoa. Bueno, 2012an lege organiko bat, atera zen berria, ba, aurrekontuen egonkortasuna eta finantziarokortasunari buruzkoa, ba, kontrolatzeko ea aurrekontuak egiterakoan, ba, bueno, egonkortasuna eta iraunkortasuna betetzen zan ala ez. Horren arabera, 2013an foru arau berri bat atera zan, hori, ba, Euskal Herrira, bueno, kasu honetan Gipuzkoara egokitzen zuena. Eta horren arabera, ba, bueno, gu behartuta gaude, ba, bai Ordizia, bai. Ez dakit zertan. Helburua 2017 zaukan ordizia %77 baino handiago egotea, beraz, txikiagoa izanik, ba, onartzen da. Orduan, betetzen dugu arau hau ere. Eta bukatzeko, gastoen araua ere, kontuan izan behar da. Gastu araua izaten da, a ber, urte batetik bestera ea igotzen den edo ez gastua, bale? Orduan, hemen, hau, egiterakoan, gure gastuaren muga, dira 11.716. Eta izan dugun gastu konputagarria izan dira 11.140. Beraz, txikia izanik ere betetzen dugu. Beraz, ondoriotara joten bagea, ba, esan daiteke toki honek bete egiten dituela aurrekontu egonkortasunaren eta finantza iraunkortasunaren arloetan. 2017rako, ezarritako helburuak eta gastu araua. Beraz, toki, entitate honek ez du, o ez, o, edo hau ez dago behartuta plan ekonomiko finantzieroa onartzea. Bale? Orduan, momentuz ez da beharrezkoa, gero, lehen azaldu dudan bezala, mailegu berri bat eskatzen baldin badugu beste gauza bat da. Izango litzateke, mailegu bat eskatzen dugulako, baina ez, arau hauek betetzen ez ditugulako. Bale? Hau zan komentatu nahi nuena. Bai. Hurrengo puntua ere baita kontu ematea da. Kasu honetan da 2017ko kredituak, 2018ra, inkorporatu. Dación de cuenta en incorporación de créditos de 2017 a 2018. Lehenengo kontatzaileak aipatu du, kontu berezien, batzordean, eta baita ere baita likidazioa, horren berri edo eman duenean, nola, gerakina, 953.028,96 euro, azkenean, inkorporatzen dira aurrekontura, ba, hainbat, konpromiso baita aurre egiteko, eta martxan dauden hainbat, zerbitzu edo obra. Horien tarten nagusiena pixka bat esplikatzeko, Altamirako, obra izango litzateke, ehun eta horrelako ditugun hemen pare bat partida, 122.000 euroko gehi 46.000 euroko bat, kale arretarako erosi den Makina edo 146.000 eurokoa, erabilerantzeko parkea edo bueno, aisialdirako bartzetakoa ere, edo nagusiena, San Bartolomeoko obrari aurre egiteko, dauden 374.000 euro. Hauek, bueno, beste partida txiki batzuen artean, guztira 953.000 euroko kreditu beharra egiten dute, txertatzen direnak 2018ko aurrekontuan, eta honen finantzaketa azkenen diruzaintzak erakinarekin edo egingo litzateke. Hurrengo puntua aurrekontua da, azkenean pleno honetan dugun puntu nagusiena esango nuke, eta da 2018ko aurrekontuaren hasierako onarpena. Honekin aipatu bozketarako edo dakargun aurrekontu proiektu honek 14.000 euroko aurrekontu bat duela. Nahiz eta datozen urteetako baita, hainbat kreditu konpromiso batzu baita aurreikusi, 3 milioi euro gehienez izango lirateketenak. Aurrekontua, bai. Barkatu, emendakinak orain aurkeztu behar ditugu. Emendakinak puntuaren aurretik aurkeztu behar dira. Bueno, bai, lehenbizi esplikatuko do pixkat, eta gero emendakinak ez dakit partzialak edo daina osoa dan. Bai, gero, bai. Bueno, hau esan da, bueno, leheno ere baita puntuetako bat izan da, aurrekontuaren oreka, eta bueno, behar dan, azkenen hainbat arau betetzeari dagozkionak, hau ere baita aurrekontua baita, betetzen duen dituen printzipioak dira, hau da hain zuzen ere eraginkortasun eta egonkortasun printzipioak betetzen dituela, eta noski gastu araua ere. Proiektua, bueno, ugari proposamen ditu, eta bueno, azkenean, 730 urte mugak baita, markatzen du eta aurrekontua. Aurrekontuak udal funtzionamendurako eta udal zerbitzuak baita mantentzen ditu, gehi udal ekintzarako eta bueno, jasotzen diren hainbat gastua ere. Behin denak jasota eta kontutan edukita, inbertsio proposamen bat da egin duguna, eta bueno, hauek ere baita, aipatu nahi dugu, bueno, parte-hartze kontuan baita izan dutelarik direla. Gizarte zerbitzuak indartzeko azkenean indartzen dira proposamen edo proiektu honetan, eta gero, bueno, proiektu bat nagusi da edo pixka bat gehien destakatzen dena, eta hau da hain zuzen ere inbertsioei dagokionez Arabakori kiroldegiko multzoarena hain zuzen ere. Helburu nagusia Ordizia hobetzea da, lehen aipatu duten bezala, bueno, zerbitzu maila ona mantenduz eta hobetuz, eta beti ere, aurrekontuaren oreka hori mantenduz. Udal arduradun tekniko eta, bueno, herritarren partaidetza kontuan izan du honek, eta, bueno, gizarte arloa lehenetsi izan nahi dugu udal gobernu bezala. Gizarte zerbitzuak indartu nahien legeari egokitzeko alde batetik, baino baita honek sortzen dituen betebeharra baita bete ahal izateko. Nagusi izango dira aurten etxez etxeko laguntza edo, bueno, tartean ditugun hainbat proiektu, berrikuntzaren artean, bueno, eguneko arreta zerbitzua adibidez martxan jartzea, edo baita familientzat planteatzen ditugun diru laguntzak. Herriko kaleetan urbanizazio berritzeak, asfaltatzeak, argitaren eraginkortasuna, energetiko hobetzeko ere, parketan jolasa berritzea, eta, bueno, proiektu garrantzitsu zehatz batzu baita bertan txertatzen ditugu, aurretik ere baita hainbat tokietan aipatu ditugunak, eta, bueno, ez naizela luzatuko. Bustuntza plaza ere baita berritzea, Eskadian komunak publiko jartzea, Altamira eta Suitzaien arteko pasealekua edo hobetzea, edo Korrot eta Ikastolaren arteko baita zatia urbanizatzea baita planteatzen dugularik. Lehen aipatu dut, Majorri kiroldegia berritzeko proiektua dela azkenen inbertsio nagusiena, hausnarketa prozesu luze bat izan du honek, 2016an edo hasi zena, eta bueno, printzipioz argia edo ikusiko duena. Jorin ere baita aurretik ere ja onartuta daude hainbat inbertsio, hauek ez dira gaur edo onartuko, baina bueno, aipatu, beste 275.000 euro baita ditugula aldez aurretik ja beste plenoetan onartuta, adibidez, anexoan edo berritu beharran zelaia berritzeko adibidez. Eta, bueno, hau esanik, comentaba, bueno, el proyecto también cumple con el norma foral 21/2003. De esa manera es tal cual lo hemos presentado. El presupuesto que presentamos es equilibrado, cumple con los principios de estabilidad, sostenibilidad y regla de gasto. Pretendemos hacer frente a todos los gastos para mejorar Ordizia, manteniendo el nivel de funcionamiento del ayuntamiento frente a servicios o actividades también que se generan a nivel local. Y una vez cubierto estas necesidades, planteamos una serie de inversiones que entendemos como prioritarias. Ya las hemos comentado antes y bueno, no voy a extenderme más en este punto. Comentado esto, bueno, nosotros presentamos ya este presupuesto, este proyecto de presupuestos el día 5 de febrero a todos los partidos del ayuntamiento y posterior a la ciudadanía. No hemos tenido desde entonces ninguna aportación. Entendemos que en el principio, en general es del agrado de la oposición, aunque sabemos que hoy habrá algunos matices también que nos presentarán tanto Bildu como Ordizia Orain. Bai, goizean idazkariak eta kontatzaileak txosten moduko bat egin dute pixka bat emendakinen inguruan nola txertatu edo nola jorratu hau. Eta, bueno, pasatu dizkigute behintzat, bueno, nola dan prozedura edo zein dan egin beharrekoa. Funtsezkoa zan jakitea partzialak edo osotasunean izango ziren, bat kasu batean edo bestean, azkenean, prozedura ezberdina delako. Bai, baina hori izango, hori da. Hori da. Berdina, bai, azalduko dugu. Bale, orduan berdina da, zuek aurkezten duzue. Adostu egin ditugu, bai. Biok aurkezten dugu berdina. Bion artean aurkezten duzu. Ez, azalduko dizuet, eh? Bai, bueno, prozedura ezagutzen dugu, orduan prest dauzkagu, banatuko dugu, eta aurkeztu duguna da, Ordizia Orainek eta EH Bildu zatikako, emendakina aurkezten dugu, eta bateratua da, beraz, aurkeztuko dizuet. Zabalduko dugu, Mikel, eta ikusten duzu aber zerbait. Bueno, ez dakit, gaur goizean bidali diguzuen araudian arabera, ez dakit esan behar dugun emendakin bateratua dala edo emendakin berbera dala, baina bueno, azkenean bai, berbera da, bi alderdiek adostu dugu eta emendakin bakarra da, zatikakoa, aurrekontuaren zati batzuk aldatzen ditulako eta nolabait ere transakzionala da, ikutzen ditulako, aurrekontuko partida batzuk murrizten ditu eta beste berri batzuk sortu edo eratzen ditu eta azkenean oreka mantentzen da. Ezer baino lehen, alkateak oraintxe berriki aipatu du, aurkeztu zala, aurrekontu hau otsailaren 4ean. Nik adierazi nahiko nuke aurrekontu hau ez zala aurkeztu. Guk, lehenengo, taula jaso gendun, otsailak 15ean, osteguna zan, eta pixkat, ikusteko jarraitu dan garapena, esan nahiko nuke taula hartan inbertsioak 2 milioi zirela, eta otsailak 16ean eman zan prentsaurrekoan jabetu ginen, bat batean 2 milioi horiek 4 milioitan bilakatu ziala. Martxoak 22an plenoa egon zan eta inbertsio urgenteak, omen zian, baina guztiak sartu zian, eta, apirileko udalaldizkarian ikusi gendun, urgenteak omen ziren, inbertsio horiek, oposizioak denak, bota zitula, atzera, nolabait denak sartu izan balia bezala. Ze kasualidadea, ze orain esaten da, aurrekontuak otsailean, aurkeztu ziala, baina aurrekontu hauek, udalaldizkarian, argitaratu zian aurrekontu hauek, ez dakigu kasualitatez edo, bat batean, jan zituzten edo erabat deuseztu zituzten 2016ean aurrekontuak aho batez onartzeko adostu genituen, hainbat partida eta burutu gabe, zeudenak. Horrela jakinarazi genion udal gobernuari apirilaren 18ko plenoko gai batzordean, inbertsio horiek ez ziela agertzen eta, holako aurrekontu proiektu bat ezin genuela inondik inora, onartu, ikusten genuelako emandako hitza ez betetzeaz gain, hitz hori ere ezabatzen zuelako aurrekontu proiektu horrek. Gainea, 2016tik arrastaka, datozen partida horiek, ezin zian prorrogatu beste urte betez, eta orduan, berriro sortu behar zian. Beraz, apirilaren 26ean bilera bat egin zan, kontu hartzailearekin, eta hor benetan ikusi gendun ez zeudela, eta, nola egin genezakeen sartzeko, 241 mila, euroko falta zian, inbertsio horiek, ez? Inbertsio horietan, nahiko garrantzitsuak dira, Buztuntzatik Altamiraraino doan, bidearen proiektua, ez dugu ulertzen nola oraindik ez dan egin, baina proiektua da, ez zan obra, Altamirako igogailua edukiko lukeena, irisgarritasunerako 50 mila euro, Garagartzako, estalkia, egiteko ideia lehiaketa edo 8 mila euro, lokalak, erosteko, udal lokalak erreorganizatzeko 128 mila euro, inbertsio, garrantzitsuak zian. Orduan, adierazi nahiko nuke, apirilaren 26ko bilera hortan abiatu ginela berriro, eta, aurrekontua, o hemen dagoen aurrekontu hau berregiten. Beraz, aurrekontu hau ez da otsailean aurkeztu zan aurrekontu hori. Eta, azkenean ere esan nahiko nuke, aurrekontu honen azkeneko bertsioa otsailean ez, baizik eta maiatzaren 25ekoa dala. Eta izan ditugu zirriborro ezberdinak eta pixkat jabetzeko, hasieran sarrerak 14.096 mila baldin baziren, gero 13.898 milara jaitsi ziren, eta orain azkenean dira 13.944 mila. Adierazi nahi detena da, proiektu hau ez dala finkoa izan, aldatzen joan dala, eta kontutan izan da, pleno hontan oposizioak bere proposamenak emendakin bidez aurkezten ditula, nik uste dut ja nahikoa da, saltzearekin eta adieraztearekin eta esatearekin oposizioa izan dala, benetan aurrekontu hauen aurrekontuak 2018ko aurrekontuak oraindik ez izatearen, ardura daukana. Hori, esan nahi nuen emendakina azaltzen hasi baino lehen. Eta emendakinari dagokionez, ordena aldatuko dut, emendakinak, esan digu, gaur goizean bidali zaigun txostenean bezala, emendakinak, bideragarria izan behar du, eta orduan proposatzen dian, gastu berriak nolabait, beste nonbaitetik edo finantziatzen diala, justifikatu behar du. Beraz, gustatuko litzaidake hastea, aurreikusita ez dauden edo aldatzen dien Inbertsio edo gastu proposamen berriekin. Majorikin hasiko naiz, aurretik ere hitz egin dugulako, eta bueno, alde batetik pixka bat harrigarria iruditzen zaigu baita ere, ba bai, Majoriren egitasmoa agertzen da proiektu honetan, baina badirudi, instalazioen erdia baino hartzen ez duen proiektu horrekin, bukatu dezutela. Eta, bueno, guk adierazi dugu, aurrerago esango dugu ere lan horiekin daukagun jarrera, baina guk adierazi dugu, konpromiso irmoa daukagula Majori eraberritze prozesu horrekin, baina onartzen dugula eta hasieratik onartu dugu prozesu hori luzea izango dala. Horregatik, bai proposatzen dugu, aurrekontuan ez zegon partida berri bat, 100.000 eurokoa, aurten, faltadan erdi horren proiektua esleitzeko eta behingoz, izan dezagun Majoriren osotasuna hartuko duen proiektu integral horrek zenbat kostatuko duen, zenbat kostatuko zaigun, jakin dezagun, eta horren arabera hartu ditzagun erabakiak. Asko harritu gaitun beste partida bat, aurrekontu hauetan ez dagona, izan da nolabait, Ordiziako proiektu estrategikoa, Ordizia Plaza deitu dioguna edo, orain dela hilabete batzuk, prentsa guztian bolo-bolo ibili izana, Ordiziako azokaren inguruan, Ordiziaren merkataritza eta bizitza suspertuko lukeen proiektu estrategiko horren inguruan, eta erabat harrituta gaude, ez dugulako hain orain dela hilabete batzuk hain estrategikoa zan proiektu batentzat, ez dugu diru partidarik aurreikusten, eta guk ere esan gendun hor konpromisoa geneukala eta hasteko 60.000 euro proposatzen ditugu behar dien azterketak eta egiteko. Eta gustatuko litzaidake azterketa horien artean, aparkaleku famosoaren inguruan eta egon dan eztabaida guztian, mugikortasun mahaian bertan aipatu zala enpresa batek azterketa bat egitea eta enpresa horren azterketa mahai gainean egon zala, gu azterketa horren kontra ez, alde gaude, udalak eskatu zuen aurrekontu hori izan badaukagu guk ere, 30.000 euro inguruko kostua zeukan, esan zitzaigun, bertan behera gelditu zala, kostu izugarria zeukalako, beraz, bai azterketa hori egiteko eta bai urratsak ematen hasteko, partida batekin hornituko dugu proiektu horren inguruan egingo dien lanketak. Hirugarren partida berri bat ere bada, esan zaigu Kulturlab prozesua, herri antzokia kulturgune bilakatzeko prozesu hori, 750. urteurrenaren barruan dagola. 750. urteurrena proiektu honetan, aurrekontu proiektu honetan 257.000 euro dituen partida bada. Baina ez dakigu benetan oso ondo partida horren barruan zer dagon eta zer ez dagon. Alde batetik esan nahiko genuke, halako egitasmo bat herri antzokiaren inguruan eta Ordiziak beharko lukeen kultur gune baten inguruan bi taldek aurrekontuak aurkeztu zizkigutela eta iruditzen zaigula alde batetik halako proiektu bat ezin dala lotu inondik inoa, urteurren baten ospakizunarekin. Baina beste alde batetik baita esan behar dugu, guk jaso dugun 750. urteurreneko aurrekontu zerrenda horretan, Kulturlabi ez zaiola dirurik bideratzen. Kontu hartzailetzatik jaso dugun taulan, Kulturlaben dagokion kasilla edo, zeron dago. Orduan, bueno, guk hortik ateratzen dugu eta uste dugu bere lekuan egon behar dala. Irisgarritasun proiektuentzat ere bai, esan dugu 2016tik adostuta zegon partida bat bazetorrela, 50.000 euro zien, baino aurrekontu honetan egin behar izan dian orekak eta ajusteak medio, partida hori jaitsi da, eta guk proposatzen duguna da, bueno, alde batetik partida hori, gero murrizten dien partiden azalpenan esango dut, eraldatzea, ze partida hori dago obra bat izango balitz bezala, eta guk planteatzen duguna da diru hori proiektuak egiteko erabiltzea. Partida hori 29.000 eurotatik 104.000 eurotara igotzen dugu, uste dugulako, bueno, alde batetik martxan jarri beharko liatekeela behingoz, bai, barrenak eta Aiakesek ez daukaten igogailuen proiektuak gero behar dian diru laguntzak eskatzeko,. Eta baita ere San Jose edo guain, bueno, Kabillak hartu duen, bueno, egoitza hortaraino eta Joaquin Ibarbia kalera ere irisgarritasuna bermatuko lukeen igogailuaren azterketa. Beste proposamen garrantzitsu bat baita ere da herri argiterian proposatzen dien inbertsioen partida 104.000 eurotan gehitzea, hau da, 200.000 euroraino igotzea, ikusten dugulako azkenean, bueno, diru kopuru garrantzitsu bat dala, baina gero horrek eragin handia izango dula fakturan aurreztuko dugun diruan, eta bueno, azalduko du Milak hobeto, baina 3 urtetan uste dut, lortuko genukeela hori amortizatzea. Eta beste partida garrantzitsu bat eta polemiko bat, eta gauzak argitu nahiko genituzkena baita ere da, kazetagunea eta artxiboaren inguruan sortzen dana. Aurrekontu proiektu honek 60.000 euroko partida bat aurreikusten du gaur egun anbulategi azpian dagoen artxiboa eta kazetagunea lekuz aldatzeko, ambulategia handitzea edo hedapena eskatzen duelako. Honen inguruan guk aurreko plenoa baino lehen jaso genuen informazioa lehen aldiz, eta gai honekin, bueno, oso haserre gaude gainea, udal gobernu honetatik, hortik zehar gainea adierazten ari dalako, proiektu hau aurrera ateratzen ez baldin bada, oposizioaren errua, oposizioak daukala errua, eta 3 urteko lanketaren ondoren oposizioa dala benetan, proiektu hau nolabait torpedatzen ari dana. Guk partida hori onartu ez ezik bikoiztu egiten dugu, 60.000 eurotik 120.000 eurora, eta azalduko dugu zergatik. Guk esan duguna da, hor planteatzen danen artxiboaren birkokatzea beste partxe bat dala, ambulategiaren hedapena ere bai beste partxe bat da, beheko oin oso hori ez zaiolako ambulategiari ematen, eta guk bai planteatzen dugu hor gauzak egin behar baldin badira ondo pentsatzea, ambulategiak derrigorrez berritu behar duen igogailua aztertzea, ea benetan igogailu horrek balio dezaken ambulategia irekita dagoen orduetan, eta agian pixka bat gehiago ere bai, kontutan izan da goiz arratsalde irekita dagola, herritarrek Domingo Unanue plazatik Etxe Zaharreta kalera igotzeko, erabiltzeko aukera izateko, hori aztertu beharko dala, eta bai proposatzen dugu gainea, diru partida hori igotzea, proposatzen dugulako, artxiboa benetan udaletxe honen behe oinean, berkokatzea, eta hor dauden harreraguneak eta abar, gaur egun udaltzainek okupatzen dituzten eremu horretan berrantolatzea, lekua dagoela, uste dugulako, eta anbulategiari bere behar guztiak asetzeko behar duen behe oin guzti hori ematea. Sortzen dan beste partida berri bat da, baino, izen aldaketa bat da, baino, azkenean asfaltatze lanei dagokiona da. Gero murrizten dien partidetan, aipatuko dut, zergatik, baina, herri guztirako 60.000 euroko asfaltatze partida bat sortzen da beharren arabera erabiltzeko. Azkenean, aurrekontu proiektu honetan 232.000 euro bideratzen zielako, Joseba Arrezola barkatu, pasealekua eraberritzeko, hasi bonberiatik eta tximistaraino. Izugarrizko inbertsioa iruditzen zitzaigun urtebetean egiteko, baina azkenean, bueno, aparejadoreakin ere kontsultatu dugu, eta bueno, orain dela berriki konfirmatu digu gainera, berrikusi duela ur agentzia, ur kontsortzioarekin barkatu egin behar zian lanak, eta ikusi dutela urte batean egiteko, handiegia dala, eta printzipioz aurten, horri heltzea ez zala bideragarria, eta horregatik egin duguna da, partida horretan 60.000 euro utzi urte askotan erabili izan dudan kopuru bat izan delako herrian egon daitezkeen, asfaltatze lanak egiteko. Eta aipatu nahiko nuke nola garrantzitsu honetan dagoen beste partida bat da, oraintxe pleno honetan onartu dugun mozio batekin, zerikusi zuzena daukana da, hemen aurrekontuan planteatzen da, Eskarabilla auzoan komun berri batzuk edo egitea, Baina, bueno, gu bai bildu gea, bai Altamirako bizilagunekin, Bustuntzakoekin ere bai, eta San Juanen ere bai, bueno, ba, adierazi dute komunik ez dagoela, eta guk bai, Eskarabiako komun horren partida hori, ba, bai eraldatzen dugu eta bai planteatzen dugu, ba, auzoetako komunak egiteko partida bat sortzea. Eta partida hori 127.000 eurorekin hornitzea. 27.000 eurorekin hornitzea. Eta, bueno, badaude beste proposamen batzuk, txikiagoak liratekenak, batzuk aipamena agian merezi dutenak, baina bai proposatzen da bakea eta elkarri bizitzarako aurreikusita zegon partida gutxienez eta duintasunagatik aurretik zeuzkan 6.000 euroetara berdintzea, proiektu honetan, 3.710 eurotan jaisten zalako. Eta bai planteatzen dira beste, bueno, partida txiki berri batzuk izango liatekeela, bueno, ba, hondakinen mailarekin lotuta ikusi da hezitzaileak behar diala, ba, hondakinen, herri honetan, ba, hondakinak nola botatzen dien eta ze puntu konfliktibo batzuetan eta jarraipena egiteko, eta uste dugu, ba, hori diruz hornitzea interesgarria dela. Emakumeen kirola sustatzeko laguntzak ere aurreikusten dira, elkarte ezberdinetan emakumeak zuzendaritzan egoteagatik ere laguntzak jasotzen dira, eta bai planteatzen da, badakigu antzeko zerbait gaur egun egiten dala gizarte zerbitzuetatik, baina bai, 70 urtetik gorakoak edo edozein ezgaitasun daukaten ordiziarrei laguntza bat ematea, bai, bueno, anbulategira edo hurbildu behar baldin badia, ba, taxi edo zerbitzu bat bermatzeko. Eta bukatzeko immigrazio behatoki bat martxan jartzeko ere diru partida bat aurreikusten da. Bukatzeko aurreikusten diren, bueno, bai, gero txiki bat, denak aipatzearren, falta zaigu idan aipatzearren, bakarrik esango nuke, bueno, Oiangun aurreikusten zala karpa baten alokairua, eta bueno, azkenean ba, badirudi hori ez dala alokairua izango, baizik eta toldo berri bat jarriko dala, eta orduan partida horren aldaketa ere proposatzen dugu. Eta inbertsioekin edo gauza berriekin edo aldaketekin amaitzeko, Majoriri dagokionez, ba, guk proposatzen duguna da milioi terdiko mailegu bat eskatzea, zorpetze hori behintzat milioi terdian jartzea, badakit, bueno, Mikelek gaur bertan azalpenak eman dizkigu zorpetze horren inguruan, beraz, guk erabaki hori hartu dugu azkeneko plenoan edo azkeneko plenotik hona, ba, kontu hartzailetzatik adierazi zitzaigulako Ordiziak momentu hontan zeukan zorpetze maila 3,3, 3,4 milioikoa zela, eta zorpetze maila hori ikusita, zitzaigun arduratsua inondik inoa iruditzen, ba, ia-ia gehiengo hortara, hau da, 3 milioiko zorpetze batera joatea. Guk uste dugu, momentu hontan, esan dugu aurretik Majoriren eraberritzea luzea izango dala, pixkanaka joaten, egiten joan beharko geala, eta garrantzitsuena oraindik ez dakigula osotasuna zenbat kostatuko zaigun. Orduan guk bai planteatzen dugu, milioi terdiko zorpetze hori edo mailegu hori, eta, bueno, aipatu nahiko nuke ez dala hori bakarrik, baizik eta horri erantsi beharko litzaiokela, foru aldundiaren diru laguntza 380.000 eurokoa, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza igogailuarentzat 75.000 euro ingurukoa, gehi bezaren itzuleratik espero diren, 400.000 euro inguru, beraz, 2.300.000 arteko partida izango genuke Majoriren lehen faseari ekiteko. Ez dago esan beharrik, maiatzean gaude, ekainean beste pleno bat dago, uztailean beste bat, eta kontu hartzaileak gaur eman dizkigun azalpenen harira, ikusten baldin badu honen inguruan, aldaketak egin behar baldin badira honen inguruan edo beste gauza batzuen inguruan, gu beti prest gaude. Eta honekin bukatzeko, bai, bueno, aipatu nahiko nuke aurten aurrekontu proiektu honetan aurreikusten zian 172.000 euroak, Majoriren, lehen fase hori, ekiteko, guk, mailegu horretan edo zorpetze horretan, sartzen ditugula. Hau da, 172.000, euro horien finantziazioa, mailegu bidez, proposatzen dugula. Eta, saiatuko naiz laburragoa izaten, baina, bueno, gastuak edo, proposatzen ditugun gastu berri hauek nola finantziatzen ditugun, aipatuko dut, igoera batzuk, ikusi ditugula edo nabarmendu ditugula udaltzainen partida ezberdinetan, ordu estrak eta beste batzuk, dauden partida batzutan, eta, bueno, igoera horiek, lehen zeuden erara, utzi ditugu eta murriztu egin ditugu. Hirigintzan eta plan orokorraren inguruan, azkenean murrizpena, ez da handia dirutan, baina hemen bai plenoko gaien batzordean bai adierazi genizuen bezala, hemen adierazi nahi duguna da iaz ere eztabaida honekin ibili ginala eta bai, adierazi zala eta bai esan zala, ere, lan egiteko modu honekin jarraitzeko, hau da, plan orokor hori etxean orain egiten ari zan bezala egiten jarraitzeko, txosten bat edo konparaketa bat, gastu konparaketa bat edo, eskatzen genuela, izan ere, egunero ikusten ari garelako, esleipenak ateratzen ari direla herri ezberdinetan, eta, diru kopuru jakin batean, hemen kostatzen ari zaiguna, baina askoz handiagoa, askoz gutxiagotan, eta baita ere ikusten ari gea, geroz eta gehiago, eta bere garaian esan gendun ez gaudela, inolako innovaziorik proposatzen, abantzea edo aurrerakina, fase batean edo modu batean egitea, askok etxean egiten dute, eta behin oinarriak finkatu direnean hori, kanpora ateratzea. Orduan, honek ere bai pentsatzen dut, ekarriko dula, behar duen, eztabaida, baina, guk oraingoz bai planteatzen duguna, aurrekontuan dauden estudio teknikoen partida hori lehen zegoen bezala uztea, lehen esan nahi dut, aurreko 2017ko aurrekontuan, eta, hor dago beste partida bat, planteatu dana, asesoria juridikoa edo deritzona, gainea lotuta dagona printzipioz diru laguntza batekin eta kreditu konpromiso batekin. Orduan guk, hori, momentuz ezer ezean uzten dugu, eta kreditu konpromiso hori ere, deuseztatzen dugu. Alde batetik, iruditzen zaigulako, erabiltzen ari dan prozedura, ez dala, oso egokia. Esan dugu eskatzen dugula txosten hori, baina orain kreditu konpromiso horrekin egin nahi dana da berriro, orain erabiltzen ari dan modu hau, apuntalatu eta, hemendik bukaeraraino beharko liratekeen zerbitzu juridiko batzuk kontratatu. Zerbitzu juridiko horien beharra, aztertu egin beharko da, ze aurrekontu eta zenbat aurrekontu, aurkeztu diren, eta orain momentu honetan, aurrerakinean ere bai, aztertu beharko da zenbat iradokizun aurkeztu dituzten herritarrek aurrerakinari, eta iradokizun horiek, erantzuteko zenbat iradokizun, dian benetan, aholkularitza juridikoa behar dutenak, gainera kontutan izan da, kasu honetan ez dala, hor nonbait bere estudioan lanean ari dan, arkitekto talde bat, baizik eta, Ordiziako udala dala, plan orokor hori egiten ari dana, eta uste dugu, Ordiziako udalak ere baditula, bat juridiko bat baino gehiago, ziurrenik kasu askotan, halako kasuei erantzunak emateko, gai izango dienak. Eta ez baldin badia, kontratatu beharko da behar dan kasu horretarako eta ez, modu orokorrean, denetarako. Aipatu ez deten, orain hemen ikusten ari naiz, aipatu ez deten, inbertsio bat, izenez, aldatu dioguna, baina garrantzitsua iruditzen zaiguna da Bustuntza plazako obra. Aurrekontuak aurreikusten ditu 100.000 euro Bustuntza plaza, azal berritzeko. Azalberritzeko esan nahiko nuke, azkenean lurzorua, argiteria eta abar berritzea aurreikusten da, baina guk uste dugu buztuntzak, eta hori udaletxeko zerbitzu teknikoekin ere, kontrastatu da, auzo horrek urbanizazio proiektu orokor bat behar duela. Espaloiak porruinda daude, azpiegiturak ere bai, eta eraberritzea planteatzen dan buztuntza plaza hori ere, plaza bezala ez du ondo funtzionatzen, hor aparkaleku handi bat baita dago, aztertu beharko litzateke benetan plaza horren azpian aparkalekuak egiteko aukera ba ote dagon, eta guk bai planteatzen duguna da, auzora bideratzen dan diru kopurua berdina izatea, mantentzea, baina diru kopuru hori erabiltzea benetan urbanizazio proiektu bat egiteko, eta badakigu urbanizazio proiektu bat egiteko, nahiz eta auzo guztiarena izan, diru horrekin soberan izango genukeela ziurrenik, baina diru hori mantentzen dugu uste dugulako buztuntza auzoak behar duela benetan buztuntza plaza horren inguruan dagoen espazio publiko horren berdefinizio bat, benetan, auzoak biltzeko kalitatezko espazio publiko berri bat, eta uste dugu hori herritarrei galdetu gabe eta behar dan bezalako parte hartze prozesu bat egin gabe ezingo dala egin. Horregatik 100.000 euro horiek horretarako uzten ditugu. Esan dut, bai Eskarabiako partida benetan izenez aldatzen dugula, hemen kentzen dugu, baina berri bat sortzen dugu, diru gehiagoekin, herri guztirako, Goiangukoa ere esan dugu, gero ikutzen dugu, eta hemen ondo azaldu nahiko nuke, aurrekontua azaldu zitzaigunean, gizarte zerbitzutan aurreikusita dago pertsonalean diru partida handitze bat, aurreikusita daudelako pertsona bat eta erdi berri. Eta printzipioz aurreikuspen hori uste dut urte guztiako zala. Guk hori hitz egin gendun eta aurreikuspen horiek berez ez dira beteko, eta printzipioz, urrira arte edo ez dugu uste egongo danik. Orduan hor, bai, ukitzen dugu partida hori uste dugulako aurten ez dalako beharko, eta ikusten baldin bada beharko litzatekeela, jarriko zan. Majorirena esan dugu, aurrezki garbitik edo, dirutik edo, finantziatu beharrean mailegura finantziatzen dugula, eta murrizten dugun, beste partida bat da, erdiaroko feriari edo dagokiona. Hor dago, gehikuntza bat, 12.000 euro ingurukoa iazko, aurrekontutik, eta eman zaigun azalpena da 750. urteurrenaren inguruan azoka berezi bat egin nahi dela. Eta ondo iruditzen zaigu, baina uste dugu 750. urteurrenek, badaukala ja nahiko poltsa eta nahiko funts, hori finantziatzeko, eta bestela, arrazoia ere oraindik, erresagoa emango dizuet, ze 36.000 euro atera ditugu printzipioz hor zeuden, kulturlabeko prozesuetarako, beraz, poltsa horretatik, nahi beste, izango duzute, erdiaroko, azoka hori antolatzeko. Bukatzeko, gastu batzuk daude, udal gobernuan, handitzen direnak, eta, handitze horren, zergatia ulertzen ez dugunak, bikoiztu egiten dira, eta horiek, lehen zeuden bezala, uzten ditugu, eta, askotan, aipatu dugu hemen, eta azalpenak eskatu ditugu, udalak, martxan jarri dituen zenbait, jardunaldien inguruan, organizazioa hobetzeko. Guk ez dugu organizazio, hobekuntzarik antzematen, eta, gainera, beti esan dugu antolaketaren inguruan eta, azalpenak nahi genituela eta ez ditugu jaso. Beraz, partida hori ere ikutzen dugu. Bukatzeko, badago, partida, garrantzitsu bat, kontratazioari dagokiona, behin-behineko edo, tekniko ebentualei dagokiona, eta partida hau murriztu egin dugu. Badakigu, beharrak, badaudela, leku askotan ziurrenik, baina uste dugu, azkeneko urte hauetan erabiltzen ari gean, kontratazio prozedura, ez dala egokia. Hau da, ezin da, unean uneko, beharrei, erantzuteko, pertsona berria kontratatu, ez dakit zenbat da, guain gero informatikari bat, ziurrenik beharrezkoak izango dira, baina uste dugu, benetan halako beharra baldin badago, batez ere, kontu hartzaileak hola adierazi digulako, kontu hartzailetzan, Benetan, ez da pertsona bat kontratatu eta bai beharra egongo da, agian izango dira bi, baina uste dugu benetan, departamentu hori eta beste asko ez baldin badaude behar bezala antolatuta eta beste udalekin ere konparatuta, ikusi beharko da benetan, hemen, unean lan kargari erantzuteko pertsona bat kontratatu beharrean, uste dugu benetan departamentu guztia aztertu behar dela, eta ez dakit bat izango dan, agian bi izango dira edo hiru izango dira. Baina erabakiak horrela uste dugu ezin ditugula hartu. Eta bukatzeko, publizitateari dagokion partidan ere gehikuntza bat egon da, eta guk iazko kopurutara lehenarazteko, murrizketa bat planteatzen dugu. Bueno, nosotros vamos a, por supuesto, vamos, es una propuesta que está acordada entre los dos grupos políticos y, bueno, lo que ha dicho Adur, pues efectivamente es claro y totalmente compartido por nosotros, porque es nuestro también ese mensaje. En principio tenemos que decir que no podemos olvidar que cuál fue la razón por la que no se aprobaron los presupuestos del 2017 y fueron prorrogados los del 2016. Y esto fue porque efectivamente perdimos totalmente la confianza en el equipo de gobierno, dado que en el 2016 conseguimos consensuar unos presupuestos y aquellas inversiones que esta oposición había presentado no fueron ejecutadas en el ejercicio y por tanto nos vimos en esa obligación que da, por cierto, mucha pena, pero que es así. Y hoy nos encontramos ante la posibilidad de, ante la posibilidad, no, ante la única opción que tenemos, que es la de presentar enmiendas a los presupuestos, porque si en cualquiera de los casos fuésemos otra vez a no aprobar esos presupuestos o hacer una enmienda a la totalidad, nos encontraríamos en la misma situación que nos hemos encontrado el año pasado, ante un ejercicio presupuestario para nosotros caótico, nada transparente y que nos ha llevado donde nos ha llevado con la liquidación que hemos visto. ¿A qué liquidación nos referimos? A que efectivamente todas aquellos créditos que no fueron, que no fueron ejecutados debidamente en el ejercicio, han tenido que tirarse de remanente del anterior y nos hemos gastado 953.000 euros que a falta de ellos esta oposición difícilmente podía aumentar las inversiones a las que tuviese objetivo hacer. Nos vamos a referir más que a lo que pueda ser esa reducción de gastos, nos vamos a referir más a lo que son las propuestas, en dónde gastar, que los grupos políticos hemos acordado. Más que nada en aquellas que efectivamente son de más interés, a nuestra manera de entender, aunque todas tienen su importancia, porque han sido muy manipuladas por el equipo de gobierno en cuanto a la conciencia y, diría yo, el pensamiento de la propia ciudadanía de Ordizia. Y nos referimos al parking, como no, que tanta guerra nos ha dado. Si efectivamente nosotros también, como ellos sí, pero nosotros también como Ordizia Orain, en la propia revista a la que se nos invitó a referirnos sobre el problema del parking, en el que nos dejaron 1.600 caracteres en euskera y en castellano, pues pudimos hacer ya mención a que nosotros íbamos a apostar, no por el parking, pero sí por el gran proyecto Ordizia, que aquí mismo nos presentó Bittor Oroz y que para nosotros fue algo totalmente maravillante e ilusionante. Salimos de aquí, vamos, como unas castañuelas, porque nos parecía que era una cosa tan interesante para el pueblo que no decíamos un proyecto, sino dijimos que es que este es el proyecto y aquí hay que apostar para poder resolver todos los problemas de Ordizia, y no una mera manipulación con la utilización de un elemento tan facilón como es el parking, con los problemas que tenemos en este pueblo para aparcar, un parking para que única y exclusivamente para obtener votos a las próximas elecciones. Y eso así lo vimos y así lo denunciamos en su momento y seguimos haciéndolo. Bien. Por eso acordamos hacer esa inversión o ese gasto en ese proyecto, que es, no, insisto, no es ese proyecto, sino es el proyecto Ordizia. Otro de los elementos importantes también, Culturlab, que también nos hizo mucha ilusión cuando se nos presentó esas dos propuestas de presupuestos, ¿sí?, que nos vinieron aquí a presentar, nos pareció muy, muy interesantes. También nos sorprendía que efectivamente Vamos a lo que es el inventario, de lo que es el presupuesto del 750 aniversario, sí que vemos la figura de lo que es el Cultur Lab, pero no vemos ninguna asignación dineraria, y eso nos sorprendió mucho porque también nos parece que unido al proyecto Ordizia, pues nos va a dar mucho juego de cómo reestructurar todo el municipio y de cómo enganchar ya directamente a los problemas reales que tiene, a nuestra manera de entender, el propio municipio. Accesibilidad. El tema de la accesibilidad es un tema que nosotros reivindicamos desde el principio en este municipio. Vemos cómo es la estructura que tiene, accesibilidad en todos los casos dificultosas y, por tanto, no solamente va a ser accesibilidad en cuanto a la vertical, accesibilidad vertical, que es un ascensor que nos va dispuesta en la zona de Altamira, sino reincorporar ya a todo lo que es el municipio esa resolución, ¿no? Esas posibles soluciones a la dificultad de accesibilidad que tiene este municipio, con otro tipo de ascensores que puedan ser, ya teniendo en cuenta que la residencia parece ser que se nos va a quedar definitivamente ahí, pues darle una solución también a ese problema de las personas que son usuarias de la residencia, de aquellos que vamos a ir a visitarles o tenemos que acceder a ellos. Servicios que son muy de importancia y entendemos que de calidad para la propia vida diaria de los propios ciudadanos ciudadanas de Ordizia. Nos trasladamos al gasto de paz y convivencia. Insistimos desde el principio también, peleamos por esta inversión, este gasto, y bueno, pues sí, se nos aceptó, pero sí, todavía seguimos sin tener nada. Y son 6.000 euros que además es muy curioso, porque con una mínima gestión esos 6.000 euros revierten otra vez al ayuntamiento, porque hay una subvención de esa totalidad de los 6.000 euros. Son proyectos para que ya, con la problemática que tenemos nosotros mismos, abordar el problema de la convivencia y de la normalización en un municipio que tanto ha sufrido. Y no solamente entre eso, sino entre nosotros mismos, que bastantes dificultades tenemos para entendernos y a veces para respetarnos. Yo creo que este proyecto es importante, que hay que ejecutarlo ya y hay que tener arrestos suficientes como para meterle mano. Y lo sentimos mucho, pero muchas veces se nos dice que sí, y a la vez, bueno, pues nunca se ha hecho absolutamente nada. Kazeta Gune y archivo. Bueno, ¿cuál fue nuestra sorpresa cuando se nos presenta al pleno? Nosotros decimos que no, porque entendemos que aquello es una pequeña chapucilla, porque es como una especie de parche, ¿no? No va a servir para nada. Pedimos información, se dice por parte del equipo de gobierno, pues no os preocupéis porque podemos hacer, no, no os preocupéis, no, con el enfado correspondiente, diciendo, en poco vamos a hacer una reunión y traemos aquí a los médicos para que os expliquen cuál es la situación, etcétera, etcétera. Bueno, como no se ha hecho nada, absolutamente nada de eso, aquí la menda, ayer mismo al mediodía se acercó hasta el ambulatorio y estuvo con la responsable del ambulatorio, se llama una señora encantadora que se llama Josepi, ¿verdad? Entonces Josepi nos dijo que, bueno, pues que efectivamente, si les dejamos el espacio de toda la planta baja de lo que es la zona donde está el ambulatorio, la parte de la superficie que es Kazetagune y lo que es lo que nosotros llamamos local de Fiare, pues que resolvería el problema definitivo del ambulatorio. Es decir, nosotros la duda que teníamos es de si es que estos que se está planteando así, dejando el archivo allí, si podía ser eso, una solución a corto plazo y por tanto, como era urgencia, vamos a resolverlo y ya está, o si efectivamente se podía hacer algo para que eso fuese definitivo. Bueno, pues así se nos aseguró por parte del ambulatorio, por Josepi, nos dijo que efectivamente si se dejase todo el espacio, pues ya tenían todo reorganizado y ya para años vista, se podían quedar allí tranquilamente y además que están súper a gusto en aquel lugar. Bien, pues entonces revisamos lo que es opciones a hacer y vimos la opción, y por eso se ha incrementado la cantidad, para trasladar ese archivo a un lugar que ya pueda ser definitivo y que podemos darle muchas vueltas y entendemos que puede situarse en los bajos del ayuntamiento, desplazando lo que es el servicio de atención al ciudadano para que comparta espacio con la policía municipal y reorganizando toda esa zona, ¿sí? Y lo que pueda ser consumo, llevarlo a lo que es que pueda ser el local de Ordizia, que ahí tiene sitio de más que suficiente, y como el arrendamiento lo paga este ayuntamiento porque es el presupuesto, pues entendemos que podrían compartirlo sin ningún problema. Bien. En cuanto a lo que es la inversión en la energía o en lo que es el luz, el alumbrado público, bueno, pues nosotros también hemos hecho nuestros pinitos y hemos visto que, aunque efectivamente se hace una inversión de 95.000 euros, vemos la oportunidad de subir esa inversión a 200.000 y con ello amortizaríamos por el ahorro que se nos genera de 70.000 euros, amortizaríamos la inversión en 3 años. Y por tanto, bueno, entendemos que 70.000 euros anuales son importantes y por eso lo planteamos de ese modo. A lo que tenemos que añadir también, que es una sorpresa nuestra, que todavía no se toque absolutamente nada lo que es gasto de energía en los edificios públicos, que es una barbaridad lo que se está gastando, y a eso hay que darle una solución ya en breve, que es muchísimo dinero lo que se está gastando. Bien, en cuanto a lo que pueda ser, en cuanto a lo que son los educadores medioambientales en la mesa de residuos, bueno, hemos visto que efectivamente la gente se nos está descuidando un poco o se nos está desensibilizando en la importancia que tiene lo que es la distribución o lo que es la separación de residuos y, por tanto, el reciclaje correcto. Esto no es algo que nos hayamos inventado nosotros, sino que efectivamente los técnicos de Sasieta así desde ahí se nos ha informado y bueno, pues entendemos que estas figuras que en su momento se pretendieron implementar con dos trabajadores ajenos, pero que no son especialistas en medio ambiente, sino simplemente chavales con muy buena voluntad, pero que poco saben de medio ambiente y de lo que pueda ser reciclaje de residuos, pues tuvo su impacto, pues en este caso, como no, tendría muchísimo más, cuando siempre estamos a las vistas de que el 85% es la medida a la que tenemos que llegar, y lo que estamos haciendo es reducir al día de hoy de lo que fueran las tasas iniciales. Bueno, otra de las propuestas es unas ayudas al deporte femenino, y decimos deporte femenino, a nosotros se nos viene en mente ya directamente Goierri Gorri, ¿no?, que nos hizo una petición de establecer una cuantía X por habitante, que ya sabemos que no es mucho, pero que nos parece importante, y no solamente porque es deporte femenino, sino porque además es deporte comarcal, es decir, Goierri Gorri sale no de una localidad, sino de lo que es con esa idea de comarca, y bueno, pues nos parecía importante la ayuda por esos dos, por esos dos efectos. En cuanto a lo que es la ayuda a la incorporación en las juntas directivas de asociaciones de mujeres, pues entendemos que también es una cosa que va a promover de alguna forma esos términos de igualdad de la mujer en esta sociedad que, bueno, pues que muy a pesar nuestra, pues efectivamente todavía las juntas directivas de muchas sociedades, asociaciones, etcétera, pues son los hombres los que dan, los que se sitúan en las primeras líneas y de alguna forma los protagonistas de estos movimientos sociales. En cuanto a lo que eran los aseos en los distintos barrios, efectivamente la escaravía está muy bien, pero sí que vemos la necesidad, pues, porque todos los ancianos y todas las personas que tengan necesidad de utilizar ese aseo, pues aunque efectivamente se nos incorpore el proyecto de Lagunkoia, ¿no?, de que pueda cada uno utilizar esos servicios en casos excepcionales, pero bueno, entendemos que no solamente es un barrio que necesita, sino que es toda la localidad la que efectivamente necesita esos aseos públicos para los viandantes, que bueno, gracias a muchas situaciones, pues cada vez hay más estos deportistas de calle que llamamos nosotros. En cuanto al taxibus Laguntza, a partir de los 70 años o personas que tengan discapacidades o diversidades, nos referíamos más a lo que pueda ser atenciones a servicios públicos, no solamente ambulatorio, que también, sino también a puede ser edificios como venía el ayuntamiento, o también poder acudir a actos como pueda ser de barrena o lo que sea, ¿no? Entonces, la acreditación o lo que pueda ser la forma de cómo hacerlo, eso ya llegaríamos a convenirlo, pero entendemos que vemos la necesidad real de que efectivamente es para que se dé este servicio. Y en cuanto al Observatorio de Inmigración, pues que decir que es algo que está en la calle, no tenemos el nivel de población inmigrante que tenemos, no llegamos a hincarle el diente del todo, y bueno, pues con esta propuesta lo que se pretendería sería iniciar un estudio de cuál es la situación real de la inmigración, no solamente que se nos afinque, sino del propio flujo, es decir, de aquellos que pasan 2 o 3 años y luego se van, y de la situación real que concurre, pues, tanto en las escuelas, que ya hemos tenido una polémica, como en la propia calle. Bueno, y aquí me quedo, porque el resto lo he explicado perfectamente. Bueno, nosotros vamos a aprobar la propuesta que ha presentado la alcaldía, porque creemos que es una propuesta buena para el municipio, ha sido elaborada, ha sido reflexionada y yo creo que va a ser buena si se aprueba. Por eso la vamos a aprobar. Y en cuanto a las enmiendas que ha presentado EH Bildu y Ordizia Orain, pues me voy a abstener en principio porque hay algunas propuestas que necesitaría bastante más desarrollo, ¿eh? Y hay otras que las veo evidentemente que son una clara mejora, como el tema de los servicios a lo largo del municipio, en los diferentes barrios, que eso está bien, sería coherente con lo que estamos trabajando, pero tengo algunas dudas con el tema del Observatorio de Inmigración. Yo considero que el Observatorio de Inmigración, que ha sido solicitado aquí en varias ocasiones, viene mejor recogido con el método, por decir de alguna forma, que hemos estado utilizando hasta ahora, que este año no, pero bueno, el año pasado, por ejemplo, se contrató un sociólogo para un contrato de 6 meses, precisamente para ir sacándonos fotos de aspectos sociodemográficos, en temas de empleo. De hecho, se hizo un primer estudio sobre el proceso, sobre el fenómeno migratorio en Ordizia, y yo creo que ese sistema es mejor en la medida que, bueno, ya contamos con partida presupuestaria, que es vía fomento de empleo, y eso se hace todos los años. El observatorio municipal con inmigración solo me parece que es escaso. Hay otros temas también, como puede ser el envejecimiento de la población o como puede ser el tema del empleo, incluso en temas de salud, como adicciones, que necesitan estudios que nos aporten datos para poder elaborar nuestras políticas. Entonces, parece que el sistema de contratación anual es más estable y aporta más riqueza que un observatorio de inmigración con 5.000 euros, que no sé exactamente cómo se podría gestionar. En cuanto al taxibús, no sé si habéis consultado, bueno, ya has comentado que la metodología, pues ya la veríais. Se ha estudiado hace algunos años el tema, es complicado, ¿no? Yo no sé cómo se gestionaría, si sería a través de servicios sociales, a través de solicitudes o cómo se solicitaría. Claro, si me quitáis luego 7.000 euros de personal, pues igual no llegamos, ¿no? Pero habría que ver cómo se gestiona. Existen proyectos por ahí de microbuses que andan por el municipio, son proyectos caros. Yo no tengo ninguna pega en estudiarlo más en profundidad, ver cómo desarrollar un plan de esos, porque esa necesidad la hemos visto sobre todo para llegar al ambulatorio o incluso para llegar al centro turístico, que muchas veces tienen problemas. Pero ya te digo, me parecería un poco... Me voy a extender por eso, porque todavía tengo que estudiar más estas enmiendas. Y luego hay otro tema, bueno, en las retribuciones básicas, hombre, se podría haber quitado más también, ¿no? Pero bueno, la pretensión es un poco contratar de una forma la más rápida posible, si es posible, empezar una vez de que se haya aprobado estos presupuestos, con las enmiendas y con todo, empezar el proceso de selección de la trabajadora social y la educadora social. Es cierto que por muy rápido que vayamos, pues para este mes de junio no, igual no es posible, pero para julio sí, con lo cual tendríamos cubierta esa necesidad, porque son 6 meses y como está cubierto el 100%, pues también se podría disponer más dinero igual para otras cosas, ¿eh? Pero bueno. Y en cuanto a lo de los educadores de la mesa de residuos, yo ahí ya no sé, porque lo hemos discutido en muchas ocasiones y al final yo ya no sé si es cuestión de educación, de formación, de enseñarles, de no enseñarles, porque se han hecho esfuerzos en ese sentido, aunque no estuvieran cualificados en el aspecto pedagógico, ¿no? Pero se han hecho esfuerzos. Yo creo que también hay que combinar en estos momentos ya educación, si quieres, pero con penalización, porque yo creo que hay gente que se está riendo a la cara porque lo hace muy descarado, además. Entonces yo creo que hay que convocar, y si se recauda por un lado y se gasta en educadores, pues también iríamos equilibrando la balanza. Y en cuanto al Culturlab, sí es evidente que hay que dedicar una partida presupuestaria para eso. En principio, Estaría pagándose ya ya estaría haciéndose. El planteamiento que nosotros hemos venido haciendo es, si quieres, un poco más ambicioso y a medio plazo, que es sentarnos todos, ver los espacios que tenemos, los locales que disponemos, las necesidades que tenemos y tal. Pero bueno, yo también estoy a la espera de que se proceda a esa mesa de trabajo, ¿no? Es cierto que Pilar, el arquitecto, tiene hecho un informe, se supone que tiene hecho un informe a raíz del plan general urbanístico sobre los locales que tenemos, pero habría que verlos, tendríamos que sentarnos y ver un poquito cómo gestionar de la mejor forma posible todos los locales y las necesidades que tenemos. Y nada más, no voy a alargar porque al contrario ya sabéis que me voy a aprobar los presupuestos y me voy a extender con las enmiendas. Puedo una cosita solamente por alusiones. Bueno, decir que el tema de los educadores de calle, el tema del incumplimiento por parte de la ciudadanía, de todo lo que son la separación adecuada de las basuras y eso, de que habría que empezar ya con expedientes sancionadores. Bueno, pues decirte que ya hay expedientes sancionadores que ya están en Sasieta, pero que nosotros hemos conseguido con una propuesta que hicimos en la mesa de residuos de parte de este grupo político, de que ese dinero que se saque de las sanciones se reinvierta en pedagogía, porque el medio ambiente no se traga como se hacía con las matemáticas a base de palos, sino que tiene que ser algo que efectivamente cada uno lo asuma como propio, y de esta forma pues seríamos un 100%. Bueno, nik komentario pare bat egin nahi nituen. Bat, gaur ez dago Josi hemen, baino nik uste dut lan hau egiteko beakin kontatuko bazendue, bea ere oso gustura egongo zala. Zergatik ikusten dut, behin baino gehiagotan gonbidatu zaituztela, ba egin duzuen lana berarekin egiteko. Eta gero, Majorekin ez zabiltzate ondo, Majorekin ez zabiltzate ondo. Esan duzu, lehenengo fasea, bueno, lan egin deula eta ja, ahaztu egin geala. Zu ta ni bi mailetan gaude lanen, bueno, aurrekontutan, lanen ari gea bi mailetan, eta nik usten dut, maila horietan atatzen ari dan guztie, eta ondo lan egiten ari geala, eta bueno, ez dala handio halako ezer ateatzen denean, ba, bueno, proposatu duzue, ba, erabiliko dugu, baino iruditzen zat, kontutan izan behar duela egiten ari gean lana, eta bueno, aurrera dijola, danai esker. Hori esan nahi nuen. Por parte, brevemente comentar que, bueno, también por respeto que has mencionado Vila, hoy hemos conocido todas estas enmiendas y propuestas que requieren de la reflexión y, bueno, pues de todo lo que se ha dicho aquí para hacer un análisis y, luego, evidentemente, también ya os haremos saber nuestra posición, nuestra opinión en torno a las propuestas presentadas aquí hoy mismo, que hoy no tenemos capacidad para poder hacer una valoración de las mismas. Es una enmienda parcial, pero es una entera, no vamos a empezar a partida por partida. Gure proposamena da, araudiak berak esaten duen bezala, emendakina bozkatu, onartzen baldin bada, emendakin hori txertatzen zaio aurrekontuari, aurkeztutakoari, eta aurrekontua bozkatzen da. Egin behar dena da, emendakin hau bozkatu. Ateratzen baldin bada, jaso egiten da, hau da, proiektua sartzen dira aldaketak eta moldaketak, eta gero berriro hori egin ondoren bozkatu behar da proiektua, egingo bozketara. Vale? Bueno, emendakinak sartzearen aldeko bozkak, kontrakoak, abstentzioak, bai, 7 5, 5, hori da, eta 5 abstentzio, inor ez. Ez, ez, abstentzioak bost. Kontra 0 eta 5 abstentzio, Ana. Bost. 5. Sei. Ah, bost. Ez, bost, ez dago. Ez dago. Ez dago. Vale. Orduan, orain bozkatzera goaz, aurrekontua, emendakin hauekin. Bai, bai. Gu behintzat, defendatzen dugu guk gure aurrekontua, orduan alde horretatik, abstentzioa egingo dugu aurrekontu osoarekin. Behin berriz esaten dut, alde batetik, landu dutulako hainbat hilabeteetan zehar, eta gero bestalde, hemen aipatu diren emendakinak, aztertu gabe ditugulako eta horren azterketaren beharra dugulako. Aldeko bozkak. Kontrakoak? Abstentzioak? Baldintza dokumentazioa. Baldintza dokumentazioa. Ez, ez, itxoin, ez. Hurrengo puntua, plantilla organikoaren hasierako onarpena. Aprobación inicial del presupuesto, uy, perdón, aprobación inicial de la plantilla orgánica para el ejercicio 2018. Hau ja, behin eta berriz, aztertutako eta tratatutako gaia da, ez dakit zer edo esateko dan. Bueno, ez dakit, nik hemen langile ordezkariak badare eta zeo zer esan nahi baldin badue esan dezatela eta bestela bozkatzea pasatzen gara. Dejando el tema de agente de comercio de consultas por aquí. Ponemos en marcha enseguida, Jose Mari. Bueno, aldeko opea berehala jarriko dugula martxan. Bueno, las producciones internas, las bases las tenemos ya hechas, eso yo creo que ya en breve estaremos en disposición de poder. No te he dicho que la OPA la vamos a lanzar enseguida. Claro, ¿y qué crees que vamos a hacer? ¿Y qué crees que vamos a hacer? Tenemos que poner en la marcha. Esto es bueno en marcha ya. Esto es bueno en marcha ya. Además hay que decir que, a ver, el aprobar una OPA del 2018 con esos puestos, hay que aclarar que tampoco quiere decir que en el 2018 se tienen que cubrir, sino que se aprueba ahora y a lo mejor es en año y medio como se cubren. Lo que pasa es que, bueno, lo que no sé es, tú dices hay que poner recursos humanos, claro, para sacar todo eso, pero el problema es un poco eso cómo se compagina, no sé, con el tema del refuerzo de que no sé, quiero decir. Estáis de acuerdo siempre que se comprometan esos en la OPA. Vale. Con los puestos comprometidos en la comisión paritaria. Aldeko bozkak. Hurrengo puntua, bueno, berdina da, azkenean, lanpostuen zerrenden hasierako onarpena. Aprobación inicial de la relación de puestos del 2018. Aldeko bozkak eta LADRgoak. Hamalaugarrena. Barkatu. Aurretik, bi puntu horren bat bidali zaizue, eta da, aipatu dona lehen Mikelek, abalaren kontzesioa Ordizia Landkoneri, ba, prestamoko zea. Hori alde batetik, eta bestetik, ez dakit aipatu nahi duzu, ez dakit sartu behar dugun, edo ondoren ikusten duzue, aipamen bat egin, Alortza Haizpenrekiko abala dela eta ze momentutan dago, kontu eman eta zer egin behar dugun. Eta nik esango dizut aukerak edo Vale. Bueno, alde batetik, bueno, Arotzarekin ja bihar bertan ja da, abala sinatzeko hitzordua duena Kutxak, Kutxa, ui, barkatu, Arotza, Euskal Notaritzan, eta bueno, ba, azkenean, pixkat, tramiteak, azkartzeko edo idazkariak proposatzen, ziten, ba, azken delegazio, boto delegazio bat edo egitea, ba, azkenean zuzenean plenotik berriz ere pasa ez dadin. Aipatu behar da pixka zergatik, hau da, 7540 1000, a ber, orain arte beti egin da dekretu bidez, aurreko legediak uzten zituen, baina, orain kontratu berria sartu da, lege berria sartu da kontratuari buruz, eta esaten dana da que el importe estimado del contrato es cada anualidad por los o sea, por los años que tienes establecido extinguidas y activas. Es decir, son 3 años. Zer gertatzen da? Kopuru hori 740.000 por 3 da 2.220.000. Kopuru hori geratzen da. Alkate ahalmenaren kanpo, hau da, adjudikazioari buruzkoa dagokio eta ahalmena dauka plenoa. Zer gertatzen da? Bihar sinatu behar dela, sinatu behar dutela abala. Orduan, edo haiek bi aukera dauzkate. Bat, bihar abala sinatzen dute, astelehenean ekartzen diote neri, me traen el aval para que pueda comprobar que está correcto y yo ya estaría en situación de adjudicar. Zer gertatzen da? Uzten baldin badegu hurrengo plenorako, quien adjudica es el titular originario de la competencia. Baina legeek permititzen du, uzten du, hainbat funtzio edo ahalmen, plenoaren ahalmena delegatzea alkatetzan edo gobernu batzordean. Hemengo gobernu batzordeak ez ditu funtzioak edo ahalmenak, baina bai alkateak. Orduan, gaia da, edo uzten dugu, ekaineko plenorako eta, dagokion organoak, egiten du adjudikazioa, hau da, plenoak, edo bestela plenoak gaur puntu urgente bezala sartzen du la delegación expresa de alcaldía para hacer la adjudicación y, aunque el poder es originario del pleno, delega. Eso es perfectamente posible, ze nik ikusi dut que está entre las delegables, porque hay algunas competencias que son indelegables y como no que refiere una mayoría absoluta, tampoco es del pleno. Entonces, quedan las dos posibilidades. Da erabakitzea. Erabakitzen baldin bada plenoak egitea, pues no merecen urgencia. Hombre, ni zalantza handia sortzen zaizkit, eta sortzen zaizkit zalantzak ikusita nola izan ditugu 3 urte hauetan, ba hori, eta, bueno, ba, igual batez ere gaur ekarri dezuen dación de cuenta de la liquidación de incorporación de créditos del 17 al 18, dekretoen bidez egin dalako, ez? Eta esaten duzu, ba, bueno, ba, ez dakit postura bezala legoke edo dagokiona edo ondo edo horrela izan bazan, postura aldetio izan bazan ezezkota. Ezezkota zeren gure ahalmena da, plenoaren ahalmena. Eta guk ezezkoa bozkatuko dugu, utziko dugu datorren plenorako. Bueno, guk, egoera zein dan ikusita, Ordizia orainen arrazoiak, ulertuta, baino bapatekotasun honetan, erabiliko dugu alkateak erabili duen formula aurrekontuetan, eta da abstenitu ingo gea ez digulako bareratzeko aukerarik eman, beraz, ez dugu oztopatuko, baina claro, momentuko gauza hauek, desde luego ulertzen dugu erabat, Ordizia orainen, arrazoia. Puntua sartzea, Bai. Es que, oker daude, osea, bai, baina Jose, nik uste dut erabaki daitezula ikusi ze guzti gai egon behar duen, edo uzten duzuen ekainerako, edo sartzen duzuen orain. Eta gero puntuak, urgentziazko. da hori, gauza bat da sartzea edo... Sartu puntua, gu gero abstenitu egin behar Vale, pues ya está. Vale, hori da nahi genuena jakin. Bai, barkatu. A ber, sartzen dugun puntua edo ez, lehendabizi. Bueno, ba, sartzearen aldeko bozkak. Ya está. Ba, orain, aldeko bozkak. Abstentzioak. Eta kontrakoak. Vale. Itxoin beste puntu bat dugu, eh? Sei. Baina lehenago Sei bai. abstentzio. Iñaki ere bai. Mikelek aurretik kontu berezien batzordean aipatu duena, eta hori da aurreko puntua ere baita urgentziz sartu behar da, eta azkenean da hor izan zenen mailegua edo tramitatzeko. Lehenago, bueno, kontatzaileak aurreko batzordean ere aipatu dugu. Bueno, ba, puntua sartzearen aldeko bozkak. Iñaki? Bai, bale. Bueno, orduan, hoi da. Bai. Orduan, aldeko bozkak. Denak, bai. Orain, aldatzen ari gara, Arabaren akordioa da, hori, ba, aurten, ba, 431.000 eurotara igotzea, kopuru, ez, baterako. Hau da. Bai. Hau agertzen da, bai, prorrogatuan, eta bai gaur onartzen dugun, arau berrian. Hori da. Kontu bat, orduan, izan litzateke bietan, ba, aldatzea. Ados. Ya está, no. Ah, ni bakarrik gauzatxo bat, gogoraztea akordio bat itxi ginela pleno honetan, non egin behar zen, a ber, plenon hartutako akordioak, ejekuzion, akordio horien ejekuzioaren, zera, segimendua, eta ez dugu ezertxo ere egin horretaz, eta uste dugu, ba, plenon erabakitzen diren gauzak, ba, aurrera eraman behar direla, eta orduan fiskalizatu egin behar ditugu horiek, eta jakin nahi dugu ea noiz bildu behar gea hori antolatzeko. Bueno, lehendabizi, esan bezala, gaurkoa aztertu beharrean gaude, azterketa ondoren esan dizuet lehen ere bilera bat egingo dugula, gure posizioa edo baita komentatzeko, eta hortik aurrera joango gara hitz egiten, horren inguruan ere, betetze mailaren inguruan. Bai, Jose, nik galdera bat bakarrik Milak aurreratu du, baino, bueno, aurreko plenoetan, ez dizut galdetu, baino, aldizkariaren inguruko galdera bada, nik komunikazio arduradunari helarazi nion nere iritzia, baino jakin nahiko nuke, zuek honen inguruan, zer erantzun behar diazuten. Ze, bueno, aldizkariak beti jasotzen du nolabaiteko, alderdien iritzia, eta, hor dago atal bat, nun eskatzen zaigun beti ere data baterako, hizki edo karaktere kopuru batekin testu bat. Eta esaten zaigu testu hori, kasu hontan, Milak lehen aipatu duen bezala, 1600 karaktere, euskeraz eta, gazteleraz. Naiz sartuko, ze orain ez dagokit, eta, bueno, ez dagokit, bueno, ez dut luzatu nahi, aldizkariaren gainerako, orrietan udal gobernuak, egiten duen erabilera, baina iruditzen zait, benetan, lege batzuk edo arau batzuk jartzen baldin badituzue, eta ez baldin badituzute bete behar, aldizkari guztia zuen eskura izanda, esan ze ez dugu pantomima honetan parte hartuko. Ze, ikusi, erresa da. EH Bilduren proposamenak ditu 1600 karaktere justu. Eta, ez dira kontatu behar, ikusten da. Udal gobernuak bikoiztu egiten du baino gehiago, eta, oso ondo iruditzen zait, udal batzar honetan ordezkaririk ez dauken alderdiak ere iritzia ematea, baino baita ere gurea bikoiztu baino gehiago egiten du. Orduan, zuen iritziak, proiektuak, egitasmoak eta, ondo saltzeko, aldizkari osoa daukazuenean, bueno, ba, jarraitu aldizkaria erabiltzen, dena nahi duzuten bezala, eta kendu, atal hori. Ze bestela, ez dakit, alperrik ari gea..